Zein azkar igaro diren 5 urte. Eibarren, Arrasaten, Elorrioko Estenibar baserrian lehenengo sorrera bilerak egin genituenetik, erori bira hostoak. Sinistu beharko dugu euskarazko blogosferaren arloan ondo jokatu dugula. Ez ginen hiriburura joan behar izan. Goiena Komunikazioa Kooperatibak eta Kodesintax Eibarko enpresak sortu genuen Debarroan. Orain, zibereuskadi.comek eta Alexak egiten dituzten audientzia neurketetan punta-puntan gaude. Euskadin zenbatutako 6.200 webguneetatik 50 irakurrienen artean gaude. Eta hori ez dugu guk esaten, Alexak baizik. Arpidedun ugari ditugu, eta egunero 2000 kontsultatik gora. 2001an nork esan behartzegun hori guztia lortuko genuela. Komunikazioak batzen gintuen, eta konturatu ginen sareak ordura arte pentsa ezinak ziren aukerak eskaintzen zizkiola komunikazioari. Horixe izan zen abiapuntua. Goienari konturatu ginen, ez genuen tuti ulertzen, ez ginen antzik ematen zertzan antze onura, baina intuizioz pentsatzen genuen idea ona izan zitekela, eta interesatzen zegoen ikasteko. Sustatu berez, goienaren esparrutik irten egiten zen, baina ikasteko pentsatu genuen aukera ona izango zela. Nik bi gauza gogoratzen ditut batez ere, batetik goienak hasieratik guregan jarri zuen konfiantza, sartzerakoan olako proiektu ez ezagun batean bientzat pixkat esperimentala zena. Eta bestetik hasiera batean egin ginen jarraipen estuaz, guretzat zen tresna, eta egun guztian beraren gainean egina, zeinek komentatu, zeinek emaitza basartu, zeinek albiste bat publikatu. Diseinuaren ardura Maitek hartu zuen, eta 5 urteko ibilbidean izandako aldaketa guztiak ere hark egin ditu. Ilusio handixakin heldu genion proiektu honi, ez? Batetik Kodesintaxen lehenetariko izan zalako, eta ez zauan olakorikan euskal blogosferan, orduan barrapunto, eskuizdot eta beste olako batzutan inspirauero sartu ginen, eta handikan abiatu ginen. Beste emakume bat ere izan dugu sustatun. Zenbait hilabetetan Usoa Agirrek egin zituen eta editore lanak. Orkestra zuzentze egokitu zitzaion, eta ez ziren urte xamurrak izan. Irakurle eta idazleen parte hartzeak beherakada izan zuen. Blog komunitateak sortu ziren, eta blog pertsonalak erraz ebatu ziren. Proiektua berriro definitzeko garaia izan zen ura. Izen zen pixkat sustatu etzan ja euskarazko blog bakarra, edo, erreferentzia nagusia hasi zian blog diferenteak sortzen, ja jendeak idazte zeban bere blogian, eta orduan ez zeukan sustatura bialdu beharrik bere artikulutxua, eta orduan egon zen berakada bat sustatun artikuloera gokixenian. Inoiz dugu lotsarik eta beldurrik loturak emateko eta interneteko referentzia honak emateko. Inoiz dugu idea entziklopedista hori guk dena akaparatzeko, eta aldan guztietan beti eman izan dugu iruditzen zitzaigolako garrantzitsua zela sare hori sortzea eta bultzatzea beste webgune horiek egoteko. 5 urteko ibilbidean gogoan edukitzeko uneak ere izan dira. Ahaztuko ez ezkigun mugarriak. Euskaldunon egunkaria itxi zutenean, milaka euskaldunek egin zuten bat sustatu.comen. Eta zer esanik ez, Josi Arantzabalek sarea aukeratu zuenean bere gaixotasunaren berri emateko. Nik uste dut idatzi nuen lehenengo mezu hura izan zela oso emozionala, bihotzetik idatzita, eta gero erantzuna be olakotxe izan zen. Animoak eta upadak emateko, eta maitasuna adierazten zuten, elkartasuna, eta hor sustaturen zera igozan ikaragarri. Javi Zabalak ere kazetaritza lan bikaina egin zuen prestigio ondoratu zenean. Euskal Herriko kostaldera txapapotea iristen hasi zenean, saretik eman zigun guztioi haren berri. Sarea.com sortu zuen, eta aitzindaria izan da. Enuen imaginatzen webblog batek eman zezakena. Nik buruan neukana zan askoz ere primitiboagoa. HTML eta nik idatzi testuak
baina interaktibitate gutxirekin eta azken finean egunkarian egiten nuena, ezta? Baina webean bertan. Ze, claro, gabezia bat ikusten nuen, hor, guk idazten genuen interneti buruz paperean, baina interneten bertan ez zeuden testu horiek, ezta? Orduan egunkariaren itxierak ere denbora bat eman zidan, egunkariako testuak idatzi barik, bloga prestatzeko. Angel Ertxundi behar bada, euskal idazleen artean gehien arriskatu duena izan da. Eta sustatu aprobetxatu zuen bere idazkuntza prozesua biluzteko. Sustaturen 5 urteko bizitzan, une gogoangarriak izan dira guztiak. Gaur egun, interneten dagoen euskarazko informazio iturri garrantzitsuena da. Eta 21. mendean, bizirik iraungo du. Sustatuk ekarri zigun komunikatzeko beste modu bat. Oso entzindari izan da. Askok ikasi dugu idazten internetarako idazten sustatun ikasi dugu. Txoko guztietara iristeko biderik zabalena eta azkarrena. Euskal mundura eskaparata handi badala, ez? Euskal blogosferak hori ezagutzen, erabiltzen eta irakurtzen dabala. Eta hori niretzat beti izan da erronka handi bat, ez? Referentzia jarraitzen izaten dut, hori oso importantea da. Internet eta interneten ingurua ezagutzeko modu bat. Sustatu da Euskal blogosferaren aita eta ama.